gazteak! Gazte kolektibo ezberdinak elkartu gara gaur. Aurten guri, gazteoi, egokitu zaigulako jaietako txupina botatzearen ohorea eta ardura. Aurten ezberdina izango da. Balkoiaren gainean maizterrak egongo diren arren, guk txupinazoa plazatik botako dugu. Gazteon espresio ezberdinak ez baidira alako balkoi txiki batean sartzen. Plazatik botako dugu, guztion artean, Txantreako gazteriaren izenean. 2017 urte berezia da Txantreako gazteontzat. Ekainaren 2, 3 eta 4 topaketa batzuk burutuko ditugulako salestarretan. Gure artean elkarbanatzeko, saretzeko, eraikitzeko. Beraz gazte, ez galdu aukera, hau gure urtea da. Geldirik ez dagoen gazteria gara. Gazte aktibo, kritiko, sortzaile, eraldatzaileak. Itotzen gaituzten sokak askatu nahi ditugun gazteria gara. Eskaintzen digutenaren aurrean gure modura, gure kabu, gure balore eta praktikekin eraikitzen duguna gara, autogestioaz. Beste gazte batzuekin elkartzen gara, saretzen gara, antolatzen gara. Txantreako gazteria gara, eta auzoan eta auzorako lan egiten dugu. Gure ekarpena egiten diogu auzoari, Txantrearren etorkizuna garelako. Gaztea gara eta harro gaude. Izan gaitezen kultura, izan gaitezen langileak, izan gaitezen sortzaileak, izan gaitezen kritikoak, izan gaitezen emantzipatuak, izan gaitezen aktiboak, izan gaitezen estanda! Txantreako jaiak! Hola, Txantreako gazteria! Hola!